Egurre, Julia. Ihihihi. Egurre. Mikro, gorau. Holan, hobeto. Hori da. Hasi gaitezen bide honetan zuko labemon gaina laster hartu gure dodalanik ebengo goma usaina esker eskuma eta aurrera danak egin behar doguz raz kontu zibiliezko aldean ikusten dan jendeagaz argazkiak ataratzen dabiz paparatzien modura eta gainera ikusten nodaz eguzkitaren gustura zabaldu eixu bildurrik barik txakurrak etorri arte zeren estilontan ibilita danok begitan gauzkate aprobetxatu zirkuito zoa atzean dago gehiago benga hola begoazen arantza gero eiko dugu trago aurki atzerantza jauzilate hauzeladezko jonoa baina albazti badondik behitzat ondo ipintera noa entzun darabil playan moduen hau da gauza arraroa entzun daubeto noa eta ez neuki zutituteko gogoa nabil tumbona baten jarrita kasi playaren moduan halako esperientza bitxirik be ez dut ikusi munduan venga hola betxoan eta bemon berdozune gurdana bestela siesta egin behar dut hemen entzunde aiama siestarako gogoa itzela posizio ederrean lasai zelaster ja hasiko naz zurrunkasi beharrean deitu aurrean dauen konoa dabilgu biri begira eta eskerreko kabro jorrek deskojon hau eiten dira berriro bere aurretatzera berriro aurreta atzera aiama arrazik bestot baina venga heldu da amaiera venga beste puntaraino ere joan gaitezke golpe baten Ralia siesta egiten zer dugu nikazia dekot aurten. Dio. Ez dakit ze pasetan atzera botada, tio, eta joan siesta egiten. Koplatan, handie. Durangokoa, laro. Hostia, baina kamaria bebera